Lehenik eta behin esperientzia eta kudeatzeko gaitasuna alderdia hemen udaletxean egon den urteetan nolabait ere erakutsi du kudeatzen badakiela. Eta era berean krisi garai hauetan ere instituzioak, erakundeak, eta horien artean urritako duela kudeatzen ere badakigula. Eta ziur gaude, hemendikan aurrea, kudeaketa garden batekin, hori argi eta garbi izan behar dugu, garden batekin, eta herrian banatuko dugun programan azaltzen diren gauza guztiak betetzeko konpromisoa hartuko dugula. Lehentasuna ze gauza dituzten? Gutxi gora bera alderdi guztiok esaten ari garenak, baino gu ziur gaude beteko ditugula. Herri honek lehen hezkuntzako eta aurre hezkuntzako zentroarekin batera, derrigorrezko bigarren hezkuntzako zentroa Lizardi kalera eraman behar du. Hor, EGAPek bere kampus eskolarra osatzeko. Kiroldegia ere berritu behar da. Eraberritu, ikusiko dugu proiektuaren arabera, baina garbi gaude horretarako beste erakundeen inplikazio beharko dugula, diputazioaren diru laguntza beharko dugu aurre egiteko. Eta zer esan gaztei buruz. Gazteek urnietan bizitzen jarraitzeko eskubidea daukate. Horretarako etxebizitzak egin behar dizkiegu. Urnietan bizitzen jarraitzen nahi balimo dugu, zerbait egin behar dugu. Azkeneko 6 urteetan izan den geldialdiari amaiera eman behar digu udaletxean, eta aurrera tira, eta alderdiek eskaintzen duen kudeaketa, gardentasuna, zintzotasuna, hitza betetzeko konpromisua hori da azkenean Urnietako alderdi jeltzaleak eskaintzen dizuena herritar guztioi.